Kaixo, Mikel. Kaixo, txaldean. Zemur. Ondo. Jo, mila esker etortzea gandik Zuri. Mikel akago eta nungo azateo. Urnitakoa. Unetakoa. Eta komikako bueno, benituzu laizteketa pare batzuk, ez? Asko, batzu bai. Nik entzuna dakar, eta oker benago zuzendu mesele, lehen zerama eriztuko juga enteratu zinala unietako apaiz baten bitate, nola da hori. Bueno, gutxi gara bera. Onie, zugu esan den zutela, urnitako apaizan bitartez, 7 urte inguru ginola, hasi nintzen mendia juten, bueno, guraso ere bai tarteka jute zian daula, baina, bai, familiko, ezaguna zen, ere mona eta laguna zituen, ezagunak, eta gure etxe askotan entortzen apaiza. Nien naiz erligiosua, baina, bueno, oso ondo ematen nintzen, apaizakin, txikitatekan, harreman asko banekan, tipo jatorra, mundiala, esango nuke. Nola ezena zua. Iñaki. Eta behakin hasi nintzen, mendia juten, 7 urte inguru nituela. Behak urtero jute zen San Adrianeko refugio bat zegoen, dago, oan ja abandonatuta da, baina hor justu Aizkorrin azpikaldean dagoen refugioa da, mendiko refugio bat, eta urtero jute zen, herriko ume gazte pila batekin, aste bete pasatzea. Eta ni, 7 urtekin ustez gunitzala lehenengo aldiz. Nolako gogoratzen dituzu esperientzia horiek? Bueno, nahiz gehiagik gotzen, egia esan urte asko pasaria. Baina bai, euskal rekuerdo batzu, nolan loite genuen, aste bete pasatze genuen, herriko gazte mordo bat juntatze ginen, ume mordo bat. Eta, ni uste esperientzia hona izan zala. Esperientzia hona bendin ibiltze ginelako, gauza asko ikastei ere bai, etxetik kanpoa zaudenean, ez? Ni adibidez goatzen naiz, etxean ohituta zaude gauz batzuk jaten, beti, zure konforte goera hartan, nahi zuen agartze izue, antze hon zeona. Eta beti goatzen nahi, lehenengo aldiz Iñakikin aste bete pasa, eta etxe etorri nintzenean, galdetu ziatela, hori kontatzeko amak eta, zemuz, eta oso ondo, eta ondo, bai, eta jan nagoela, eta jan, eta ze jan dezu, eta ni batzen nahi zaten nilela, sardinak eta ura hogiteakin. Zala baturi zopa, zenik enun ezautzen orduan. Orduan, recuerdo honaka, esan oso no. Eukritzen nuen zuen lehenengo mendia horrekiko hauenak esan duzu txikitatik familioki jote zinela, baina hau izan zen zueta mendiaren horretako atrakzio hori. Bai. Egila ni txikitatik, nire atxea Naparra da, Aranokoa, Hernani mugan dagoen herri txiki bat. Eta, gu beti txikitatik area joan izan dugea, aste burutan daula, ni goatzen izanetik, beti gainik. Eta, mendiko herri txiki bada, orduan, egun guztia mendin pasatzen genuen nahi eta ez. Eta, beti eukin nik akizioa mendiako. Nolako gogatzen duzu lehen zerama erizkoia? Oso diferente. Urte asko pasadia ere bai. Eta, ni korreka orduan hasi nintzen, praktikamente. Ni oso txikitatik bizikletan ibili nintzen, bai oso gazte hasi nintzen, 8 urtekin nola. Eta belaxe karreretan hasi nintzen, 16 urte inguru arte hola. Lesillo bat eukin nuen, baina lesillo zaparte, beste hau batzuk nezkan burun, parranda, laguntzi parrandan daula, eta bizikletak da alde hortatik angorra bala, ez? Eta, lehenengo zegama, enez gehiagik batzen, baina ni korrika,
asfaltuan da zerbait ibili nintzen, zerbait, orduan hasi berritan ez, baina bai, bizikleta utzi eta urte bete hola, lasai hartutaria, korrika pixkat hasi nintzen, gure herri neba itezan karrera bat Urnieta darra Urnieta, oan jazteiken. Baina, pixkat horrekin, pixkat engantzatzen hasi nintzen, behobian bat korritu nun, eta zegama, nik esango nukaten nintzala, mendi martxa batian atako banitzizela. De hecho, argazkin bat oenikan ikustet eta ez genuen ematen ez urik, ez jateko, kamiseta algo duzko kamiseta bat, kaltzamotzak eta beste txip batekin nahi, ez? Gaur egungo denborak eta orduan ez genekan referentzia hundik ni behintzat eta atetzen nintzen, beste ritmo batean, erdi oinez, erdi korrika, goatzen naiz, nik uste lehenengo aldin, 6 ordu terdi inguru. Gau egun jateko eta lana ematea albo batean, ez? Bai, pixkat aldatu. Eta, groztikan korrika bat desente ibili naiz. Zerbait ikastea, kagada asko egiten segitze dugu indikan, baina, egila da, jan aldetikan da, habituamentiko etapa bere bai, baina, prestatu guak ateatzea gala, esango denuke. Kagada tateko asko ikastea. Bai, beti ikastea. Egila, nik ez egit 20 urte inguru amazkit korrika, eta oendikan gaur da eguna, askotan egala ateatzea azkarregi, mantxogi, ez dakiz, eta, kagada igual egiten segitze dugu. Baina ikastea, beti ikastea ez duzen. Ez dakit oso ordena, baina uste lehenengo zegama aizko egin baina lez Donostiako magatuz bat ez eduko ditu. Baitane, urte berdinean oso nastu ez bana, eta gutxora ere igual, behobia bat korritu nun, segur nahi nun oso ondo egin, eta, nahiko euskorra nahi zegila esan, da, bixo guatu izteiten, da, marateia korritu nun, de bai oso egun luzi izan zen. Nez batzen, baina uste 3 ordu terdi inguruola taratu nitula. Eta, ni nahiko nervioso nahi zegila esan, da, ordu nahi segur azkarri gaten izan, eta mantxogi bukatu. Baina bai, esperientzi bat gehiago. Zer eman dizu korrikak? Eman ez dakit ematen ezagun pila bat, lagun pila bat ditut, nahi pila bat uzatzeit kompetizia, gustatzeit nire gorputza limitea ematea, orduan, alde hortatik korrika egia da, beste kirol asko ez bezala, denborak pixkat gutxi eskazeula, bizikletan konparatuta dela, kapazan nahiz etxetik atea 40 minutu korrika egin, eta guztiz deskonektatzeko, lasaitzeko, asko, netako terapia bat duzela. Kirola orokorri. Zainduzea, zagatuk aipatu duzu kopotza, eta zuko uste duzu zainduzeala. Zaindu? Zaindu segun zen igaldetzi duzu, no? Bai. Jende asko esateiz, korrika, mendin, ibitezea, kontuz, belaunak izorratuko duzu, ez dakiz egingo zu, agian bai ez. Baina, 20 urte da mazkit, momentuz, atxake batzukin, denok bezala. Baina hor naho, hainikan korrika segitzez, iratzo karrera bat korritu nune bai, hor naho. Orduan, ni uste bai ez zaintzeko bali jeula, eta de bai egila kompetitzen nahi zenean beti pixka zaintzeko zer badakazu, ni janari jata berezik ez behidatzen, uste ondo jatetela, baina ezer berezik ikin gabe. Baina kirolak baka azkenean pixo mantetu azizu, forma neotezea, gutxi gora bera, nik esan nuke zaintzen izan. Beni lastaketak luzeak izaten dira batzuk. Segunetaz lastaketa, nola egamaiten duzu zure kasuan olako luzera bat korrika egiten. Nik esango nuke, nahi gehiago zaizkitela karrera motzak. Motzak. Gaur egun motza eta garai bateko motza asko aldatu dira, iregila da. Jende asko esatezu, ateako naiz, ez dakit nungo motzian, 70 kilometro, eta esatez, ostia. Nei motza, ni 20 kilometroko karreretan guztua eriltzen ez. Kapazan naizelako distantzia hortan pixkat estutzeko, eta normalian ja maratoi batian o maratoitik gora,
askoz lasai egun biezu, eta egia nahi gorputzak gustatzei azkar ateatzea. Azkarro aldeten azkarrena. Orduan, bueno, ni nahi dut motzak. Esango zenuke, bueno, igual esan duzu urduria zera. Urduria, bai, oso urduria naiz. bai, nahiko nervioso naiz, eta egia kirolak alde horretik asko laguntzit dela. Relajatzen, nekatzen naizenean azkenean lasaitu jiztea, bai, loikeko ere laguntzeit, esan nahi, bai. Eta kirola terapia da. Galdetu nizu, kirolaren bagoan nola kudeatzen duzu? Bagoan daukazu ururitasun hori, zera espontaneo hori. Bueno, azkenean ikasik ez dut, dena bezala. Baina bai, kirolak nahi asko laguntzeit, azkenean lanetikan, beste gauza askotan, igual atatzen zera lanetikan, oso urduri berez urduria naiz. Orduan, kirolak asko laguntzeit hortan, azkenean, bai korrika, bizikletan, eskalatzen, kirol mota mendile lotutakoak gehienak, baina kirola desenteiket. Eta ni uste denen laguntzei atela erabatian hau bestian, bai desalgatzen, lasaitzen, era ezberdin eta, ezakite korrika azkenean intensoagoa danez, horta bakarrik daude, nekatu ez daudelako, zehaz gozelako. Eta eskalatzen edo mendin, igual despejatu jezelako ere bai, eskalatzen konzentratu jezelako, kirol guztiak ate behin gauza ez. Bi urduki gauden, eta nire dela, eta esan behar oso garrantzitsuela lasai egotea, bertez ere kirolan gauden nuke, nuke bizitako nahi kirolan eta oso garrantzitsuela urutitasuna kudeatzea. Nik esango nuke, oaindik ez dutela asko ikasi kudeatzen. Gaur da eguna oaindikan, ez dakit zegama bat, baina gehiotan azkarregaten aizena, hasieran tensio horrek tira itxeit, eta zituzten lasaitzen, eta igual beste ritmo bat egun behar nukena, beti errelojoa dira, beti azkarro, eta nola nahi zen oso na, gelditxu inbertzatet, gelditxu mantxotu, eta baina ondo, guztu egiten. Baina momentuan kontziente zera hobetaz edo. Bai, zerbait nik esango nuke ikasi etela, 40 urte azkar eta 20 urtetan zerbait ikasi etela. Baina egia da, oaindik karreran hasieretan, ondo zaude, zenait ez zaude nekatua, dakatzu sensazioa, oaindik ondo nijoa, baina karreran erdia jatzen zainean, hostia, igual azkarri egunek gaurre bai. Baina, bai, laguntzei. Kobekalari bezala, zein da zu helburua, edo zein izan da zu helburu nagusia kobeka mundu. Nuke esango helburu berezi dakatenik ez. Nire helburu nagusia da ondo pasatzea, dudik gabe, forman mantentzea ere bai, esan nahi beste kirol batzuk itxeko ere laguntzeitelako, mendin ibiltzea gustatzen zait, alpinismo gustatzen zait, orduan, egia korrika ibilita nahi eta ez, sasoi puntu batian mintzat egotetzela, baina ez beste helburu nagusiik ez dakar. Esan nahi, zegama hor dago, egia da helburu bat virtuala, igual hasiera batian ez, sin martzan, baina egia gaur egun, mezortzi edizio korritu ditela. Eta da, ez dakit helburu, erdi obligazio, ez dakit, nola esplikatu oso ondo. Kompromiso. Kompromiso puntu bat. Egia da motivazio puntu bat dala ere bai, ze igual bestela, ez dakit, urtein igual enintzen korrik ebiliko, oso posible izan zen. Igual, korrik ebili berrian, urtein erabakiko nun bizikletan ibiltzia, o eskalatzia horrekan, o beste hainbat gauzaz. Eta zegaman puntu horrekin egia da, urterrilatik aurrea puntu bat eskatzeitela korrik hasteko eta karrera batzuk korritzeko puntu neuteko eta bai. Baina pentsa, okerez banago lehenengo
ediziotik kogitzen dizu, zerama ez hori normala da, holako konpromiso eukitzea nahiz eta ezatu gaizki, baina unietara izan da, ez? Bai, lehenengo urtetik anatean naiz, urtero ateatzeko 8 izan dut, 8 ez dakidan, bai, nik uste dut 8 dela, ez? Ez lesionatia, lesio batzuk eukitut, baina lesio grabeik ez, urtero atea naiz, urtero bukatu dut. Denboran objetiboa, nire objetiboa 5 ordu inguru ibiltzea izatea, eta horri ibiltzen naiz, behin bakarra jetxiet egile esan. Baina, ia 40 urtekin oendik ez dut etxi, eta oendik hanbaka puntu inguru hortan ibiltzeko mintzat, o saiatzeko, aldan egiteko. Negarretu nahi duzut, zegoetan mendia zuretzat. Aldera hona. Mendia, ez dakit nola definitu. Mendia... Ez dakit nola definitu. Pasioa. Bai, nik uste dut. Behar bat duzela banetzako. Ni mendik gabe, zer imaginatzen ere bizita. Mendin korrik ibiltzea gustatzei, baina berdin gustatzei bizikletan mendin ibiltzea, oinez ibiltzea, eskalatzea, Pirinotara jutea, esan nahi. Egia nire bizitzan parte handi bat kirola da, eta kirolan parte ia guztia mendia, bere disiplina ezberdinetan. Non itezu lan? Astigarra genitez lana, ni ikasketaz, delinante ikasi nun. Zer? Delinante. Marrazki teknikoa. Eta, gaur egun ja ez dut marrazten illa, gauz baten gatiko bestean lanpostu aldatu nahi, enpresa berdinean, eta goen produzioko arduraduna naiz, eta ondo. Etxe onduan, ordutegi hona dakat, dala oso garrantzitsua netzako, uste itelako kirola iken, antolatzen ondo, gaur egun 7 urte iken lana, ia beti arrespetatzet ordutegiei, orduan, atxalde luze bat realitzaiz nire gauzak iteko. Baina marrazkia gustatzen zaizu, horregatik ikasi zenun delinante. Bai, nik uste pixkat hori kasualia izan zala, egia esan, bai. Nik, bere garaian handoainen ikasi nun, batxilerra, gero Hernanin bukatu nun, eta Hernanin bertan, ikasi nun, delinazioko modulo superiorra. Eta pixka kasualia izan zala nik uste, bertan zeon marrazketako modulo hau. Egia batxiler teknikoa inunez, ja marrazte genula. Eta egia gustatzen zaitela, gaina nahiko ondo ematen zaitela uste. Eta, pixka kasualia ez, baina bai gustatzen eta gaur egune bai gustatzen ez ez deten asko marrazten egia esan. Eta gaina, lehen komentatu deu urduditasuna, zera hori, bateko reakzio hori, ikusten maraztea ere asko lasaitzen duela punto hori, esan dezuz esperientzia gari. Marraztu egia esan, marrazketa teknikoa da, esan da mekanika arloko marrazketa bat, baina bai, gaur egune bai gustatzen marrazkia. Nahiz eta marrazki esan nahi pertsona bat dibujatzen ez dakiten. Neria, mekanika eta ingurui gustatzen zaik, eskulanak bai asko gustatzen ezkit, etxeko txapuzak ikia, o furgonetako mueble bat ikia, edozein gauzaitakoak, gustoko eto. Zer musika entzutezu? Zemuz? Zer musika? Musika? Ez dakat musikako berezilik, zaletasun berezilik, euskal musika, orokorrian, baina ez nahiz oso musika zali entzutet, denetik entzutet. Baina nahiz ola bereziki etxian musika entzutekoa nahiz, kotxean entzutet, biakien tokatzea dako, baina ez nahiz oso musika zalia konsideratzen ez. Badakit
ez daukazula olako bola magikorik, edo etzea esogina, bueno, igual bazea, eta nik ez dakit, baina, bueno, uste etzeala. Baina, nola ikusten duzu zure burua hemenik urte batzuetara, zer gustatuko litzazuke egitea edo burutzea? Ba ez dakit ez, zuk esan dizun bezala zaila da, esatia hemendik urte batzuetan nola ikusten naizen. Espero ez, berdinez, ze oso zaila da, berdin jarraitzea, ba ez dakit hemendik 20 urtea, zerbait esateatikan, baina bai gustatuko litzake, ba igual beste, bueno, lasaiago igual, ez korrika, ba igual oinez, baina batez ere hemendik jarraitu ahal izatea, ba lesioak pixka eta respetatzea baldin maiate, ba jarraitzea eskalatzen, ba igual lasaio, korrika ez dakit ingoten, ba igual oinez, bueno, ez dirin borta. Baina mintzat inguru hortan muitzea bai gustatuko litzake. Gaur da eguna, ba ez dakit Pirineo eta jutezteala eta ikustezula igual jendeak ba 70 piko urtekin oaindikan eskalatzen, oaindikan eskiatzen, ba horrek emateik kristonen mirila. Eta hori izango litzaken ere, bueno, objektibotako bat bintzatu izango. Bueno, denetako da hori denbora. Ba, zuk ere bultzako denbora hartu duzu, eta bene esketzen momentua oparitzea gatik. Eskerrik asko zuri. Bilaleko diago musu eta guba. Bai, bukatu horretikan opari txiki bat ekarri zut. Guztia dialata. Zuzenean emango dira. Bai, ni uste hori. Vale. Gau, Bueno, detalle txau batan. gau Nahizu... lagundu zuk ilokitzen. Bai, ondo bizi. A ber, gustatzen izan. Eta gau nire urteak dira eta ikusteko hemen ez dara ezer mozten dena zuzenekoa da. Hala! Da, zanpatuzeko gure urnitako menditaldeko kamiseta gotekarri zut. Mila esker! Pero gustatuko zaizula. Mila esker! Eta, bueno, zaizut. Mila esker! Zuri. Bilaleko diago musu eta Baina, gubo. sí. Agur! Pues arte.